Euskaltegiok badugu beraz erronka berriei ekiteko bete beharra. Bai, 60ko hamarkadan gau eskoletan hasi zirenek gogo handia, ilusioa borborka, baina baliabide gutxi eta dena ikasteko zuten. Gaur egun haien ondorengoak garagu. Asko hasi gara eta bistan denez erronka berriak ditugu. Euskaltegien irudi bat behar dugu beraz. Eta gure egitekoa betetzeko zenbat eta nolakoak garen jakin behar dugu. Nortzu gara, zenbat, nolako egitura daukagu. Galdera horien erantzunak bilatzeko, Josu Perales etorri zaigu, abeko teknikariak, eta berak emango digu gure egitura honen edo gure sektore honen argazkitxo bat. Ezkerrik asko, Josu. Eskuartean duzuen papela, txosten potolago baten partea da. Eta horrein dela 41 urte idazi zen. Zetako batzuk, gehientsuenak jaiota egin zabai. Eta beste batzuk hor genbiltzen gazte-gazterik eskolak ematen. Hor datuak, deigarria dira, oraingoekin alderatuta, hain bestelakoak ez dira. Deigarria da, txosten hori gaztelaniaz dago idazita. Kuriosoa da, Segarekok eta Ekaren eskariz txosten bat, gaztelaniaz idazi behar izatea. Gogoratzekoa da, garai hartan, Euskara Batua ointzik ere biribiltzen ari zen. Asko ez ziren ondo idazten zekitenak, euskaraz berden bezala horako txosten luzeak idazten zekitenak, eta irakurtzen ere gutxi ziren. Orduan txosten hori gaztelanez dago idazita. Deigarria da, txosten osoa hainbatetan irakurri, eta somatzen zio militantismo itzela, zientifikotasunaren aldetik, igual, dudan budazkoa izan litekena, neutrotasun gehiago, eskatuko niokeen horri, baina, hori, gaztelanez dago idazita, eron batetik, eta gaur egun berriz, usten hauek, itzitiko zera euskara zeite ditugu, noski, eta igual, pelixago edo sumatuko nuke. Datui zuzenean. Momentu hontan ditugun ikasleak, aiazko ikasturtean, 24.925. 45.000 ere izan ditugu, noizbait. Azken urtetan, datuak hortan egokortu dira, esan dezakegu, 35.000 ikasle urtero. Taldeak 3.000 eta piko ikasleak hoiek, eta fenomeno bat, lehen ez egoena horien badagoena, autoikaskuntza. Autoikaskuntza etorri da gelditzeko. Urtez urte, kopuru horiek hor daude, bi jardun bikoa, bi eredutan aritzen direnak ere taldeak badaude. Hemen lantxo bat dugu egin beharrekoa, autoikaskuntzan ikasten duenak zenbat eraino ikasten du, edo bestek, baino gehiago edo gutxiago. Hori aztertzen ez da hain erreza. Ez da hain erreza, abia puntuak ere kontuan hartu behar baitira, autoikaskuntzan ari den bat talde arrun batean egona da, gero autoikaskuntzara pasatzen da, orduan isolatu beharko lirateke aldagaia, lan hori hor dago. Lehen denek ematen zuten izena eta listo, baina orain baditugu beste dioen hortan 27.000 jarri, baina gero multzo bereziak eta asko ditugu. Aiza, dendaketan, enpresak, ertzainak, IBA, justizia, lanbide. Hoiek ikasi egiten dute izarmen baten bidez, talde bereziak, eta ez gutxitan irakasleek arreta berezia eskeniz ikasleria horri. Aiza denak ezagutzen duzue, etorkinentzako metodo bat, errera ikastaroa badago. Justizian ari den irakasleak oso kontuan hartzen dute bezeriaren zer ezaugarriak. Ostalaritza beste batzuk dendaketan ipatu dugu. Ikasleak mailaz maila, eta hemen eta bazen garaia. Gure arteko, abekideon zera eztabaida zen, beti oraintxo arte, A bat, A bi eta B bat mailetan matrikulatzen zirenak, erditik desente gora ziren, multzo handiena hortxe pilatzen zen.
eta gure galdera zen, bueno, noizpait sumatzen hasi beharko dugu ereduen eragina. Gipuzkoan eredua desagertu zen ja, orain dela urte batzuk. Baita Araban ere gaur egun minoritarioa dela, esan diteke, eta bueno, horiek non daude, ikasi duten, oie, zerretik jendea, bueno, hasi gara ja orain ikusten A bat, A bi, B hortan, alare, euneko perrogiren bueltan daude, horren beste ez dira jatxe horiek. Eta B bi eta C bat horiek, maila horietan, gora doaz matrikulak. Zeta horri ez egin jaramon gehiagirik, gure tabletan azaltzen da, eta hori dira ointik ere daude fleko batzu, tekniko izeneko marginala dira horiek. Adinari begira, ikus egiten da, ze baten bila eri diren horiek, zorenez gazteagoa direla, zebikoak ere gazteagoa dira, eta gero ja banatu egiten dira hausaz gainerako mailetan. Agiria, hemen nahita ez ditugu sartu eunekoak, ze A bat, A bi, B bat, ondo dakizunez, euskaltegien eskutik lortutako agiriak dira. B bi, C bat eta C bi, kanpo ebaluazioaren bidez lortutako agiriak dira. Bukarako hiru horietan izena ematen dute proba egiteko, proba estandarra da, eta goiko hiru horietan, maila horietan, euskaltegi bakoitzak bere proba prestatzen du. Hor ez dute matrikula propio bat egin behar, orduan eunekoak lukete esanguertasun handia izango hemen. Baina bai, esan dezakegu B batean orain, 2005 daude lortutakoak, deialdi bakarra dago ikusita, urtean bi deialdi, aurreko deialdia. Eta lehen, kanpoko ebaluazioaren bidez, proba gainditzen zutenak gutxixeago dira, uneko hiruragaren bueltan edo genbiltzen. Hemen beste datu interesgarria daukagu. Adina, ikasleena, orain, bataz bestekoa, 38,71. Banatu dizudan lehenengo horri hortan, hor azatzen da, eneko irura gehia, ikasleirearen eneko irura gehia, 25 urtetik berakoa dela. Gazteak. Txosten hortan irakaslei buruz eta zer esaten. Irakasleok ere gai hartan oso gaztea ginen. Oso gaztea ginen. Eta lehengo asko eta asko, hemen gaude, zen nahi dudana da, sektorea, igual beste sektorea batzuk hainbat ez dela berritu. Lankide batek esatzen bezala, gaztetasun metatu ugari ikusten dut. Horrean, ni lehenengo da. Eta hemen, kuriosoa da, ze 46 urtetik, 75 urtera bitarte hortan, garaia batean, liburuak argitara ematen genitun, esanez, eta alaxe zen, literaturan hori dago idazita, 40 urtetik gora hizkuntza ikastea, zailagoa dela. Funtzionarioek, zenbat urterekin daude orain salgotxita, 45 urterekin ez da. Orduan, 46tik aurrera, batuketa egiten badugu, 111 tarte hortan daude. Esaten ari baldin bagara, adin tarte horietan zaila dela, datuak kontuan hartzekoa dira. Emakumezkoak, 75,71, gizonezkoak, hau, iaia konkorra, puntu batzuk gora bera, hola izan da beti, arrazoia badu urtarako, hau zaigu burri bakarrik gertatzen, Galesen ere gertatzen da, kontu soziologikotan sartuko inateke eta landu liteke, astirik ez. Emakume kusadioz joera gehiago dute, karreratan eta filologia, hezkuntza, osakidetza eta judikatura. Eta zer dute komunean horiek pertsonen arteko tratua, komunikazioa. Eta hori uste baliotxe egin behar dela. Karreratan eta emakumeak gehiago dira. Momentu ontaia erditik gora, bai. Baina banaketa gizonezkoa teleko zenbakiak, tablak eta horra. Eta komunikazio, eta komunikazio importantea da, nagusi den tokietan, orduan, ikasleak, ikasketak. Lizentziatura, diplomatura, magisteriza, batuta, ia uneko 50 jartzen gara.
eta ogibidea dela eta administrazio publikoan langile direnak, euneko 13, orain euneko 20 ere izan dugu, hemen datuak eskuratzea ez da hain erraza. Ikaslei fitxak ematen zaizkie, bete egin behar dituzte, bete dituzte batzuk, edo tarte batzuk bete gabe uzten dituzte. Bestelako eta ikasleak batuta, berrogeita bi eta piko dira. Orduan, eta ikasle direla dioten asko, euskara ikasle dira, edo langabezian daude, edo... Ikasleak, espero haitutako zenez, Bizkaiak duk bururik handiena, 24.000 horiek horraude, gero lurraldekako batuketa konturatuko zarete, ez datorrela bat, baina hori pertsona dira, eta hemen lurraldekako batuketa horretan, gertaliteke pertsona bat lurralde batean egin matrikula, eta baja dela esan gabe, izena ematen du beste euskaltegi batean, eta une batean, bi euskaltegitan azaltzen da, eta badaude, batzu, bitan, bi euskaltegitan ari direnak. Horregatik ez dator bat. Langabezian daudenak ikasleak, euneko 25,32. Elkarte autonomikoan, langabezia euneko 10 inguruan dagoela uste dut. Beraz, esanguratsua da, argi dago, lanik gabe egotea da, edo erraztasuna, edo presioa, edo aldagai bat hortan eragiten duena. Deigarra eruditu zitzaidan, ama hizkuntza, euskaltegietara doazen ikasleen euneko 8,46, ama hizkuntza euskara dute. Ulertzekoa da. Hemen daude asko eta asko zebi, agiria, garutenak. Eta, bagian ikastolan ikasi dute, baina horintik ere, falta zaila nabertzen dute, eta edo, badaude kasu batzun, txikitan, ama hizkuntza euskara izan zutenak, gero ardoildu egin zaie hizkuntza hori, eta berriro hartu behar dute. Eta hemen, deigarria ere bada, besteren bat, beste hizkuntzaren bat, 5,10, da. Ereduei begira, nondi gatozen, A ereduan gehienak, ulertzen da hori, eta erdaraz ez da eredua, erdaraz da eredua jarri ziren, baina lehenagoko ikasleak, batuketak egiten baduzue, 67 dira gaztelania utxetik abiatutakoak. D ereduan, nuko 17, eta hori aztertzeko alizateke, badaude asko, nuko 17, baina horien artean badaude batzuk euskaraz eskolarizatu egin direnak eta galdu egin dutenak. Badaude beste fenomeno bat, inglesez esaten zaio attrition. Attrition da, zu maila lortzen duzu, eta erabiltzen ez duzu, mailari galdu egiten duzu. Bizularraldea, Araban horiek ditugu, Bizkaian beti herria baino gehiago, eta beste 2,57. Datu bat ikusi nuenean, potoloegia zela. Elkarte autonomikoan ikasi eta beste lurraldean bizi, bai, bagode, berdak bidazoan bizi, Irunen lan egin, Treviño, Castron, Oionera pasatzen direnak, barnetegietan, Madrilen bizi eta, ikuskar ikasi nahi, eta kontala gordoan, hori guztiak batuz, horra. Hau, trinkontas, bale, esaten nuen, akatzen batean zela, trinkotas, garai batean, eskola ematen dituenean, oso ordutegi potentea zen garaiatan 5 ordukoa. 5 ordu, 3 ordu, ondo dakizunez, horiek ahuldu egin zaizkigu, eta orain, neko gita 8 hortik gora, zorenez, ointik ere, 28, baina ia modu masiboan ez, baina, uso ikusten ziren 5 orduko horiek ez dira jaen bezetan ikusten. Jaio lurraldea, hemen bai asaltzen direla jaio lurraldea atzerrikoak, uneko 7,
Baina hemen ere badaude gazten artean batzuk Euskal Herrian jaio arren, gurasoak etorkinak dituztenak. Eta beste, Ukrainiera erabili etxean, eta hasi euskara ikasten. Orduan, kopuru hau gero eta gorago. Irakasleak, 2001 ere izan ditugu, 2000 gora. Momentu honetan, 1.326 irakasle ditugu. Taldetan horiek, 810, autik askuntzan 53, eta bietan 393. Eta hemen oso kontuen hartzeko datua dugu. Irakasleen adina, 56 urtera etorri zaigu. Eta eta piramidea, adin zaharretan, potolotu egiten zaigu. Momentu honetan, aurten ez dut ustuketa egin 74 eta 75 urtekoa zenbat diren, esan dezagun 21 lagun erretiratu egingo dira, erretiroia badago kielako aurten. Hasten direna berriz, gutxi dira. Orduan, irakasleok gero eta zarragoa dira, eta parkea ez da berritzen, berela. Hau da, orain dela, 10 urteko argazkia. Ez da gehiagi aldatu. Emakumezkoak ziren, adina bai gora, etorri da ikasletan, ikasle universitariotan herria jarri, eta Bizkaian jaioa 53. Irakasletan antzera, baina lehengo 38 urte horiek 47 dira. Ikasketa universitaria ez dut aurkeztu oraingo ikasketa universitarioen taula. Zergatik, taularik zegoen, dana orain maila, hori gauzana da, ikasketa maila oso altua da euskaltegitan. Badaude 2 karrera dituztenak, haben bertan une honetan badaude 3 doktore, euskalduntze osoan doktoreak hemen bizkarrezen da, jende horiek gero, traioritza, txantxetan, gero, universitatera pasatzen dira. Bizkaian, Kepa Mujika, Gipuzkoan Jose Baseiza Ramos, Aekan Pio Pérez, UPV-ra, universitatera pasatzen dira. Baina, zaguzan maila, jendea jantzita dago. Laburtuz, gauza askoaz gehiago zen, zitezkean, ikasleria eta irakasleriaren profilak aldatuz doaz hainbat arlotan gero eta edadetuagoa gara. Hori hor dago. Prestakuntza akademikoa gero eta handiagoa da. Batez ere irakasleen artean. Emakumezkoa gehiago dira gizonezkoa baino. B2, C1 eta C2 mailetan matrikulatuak nagusituz doaz, apurka, A1, A2 eta B1 mailetan matrikulatuei. Erritmoen trinkotasuna hau duz doa. Autoikaskuntza etorri da gelditzeko. Etorkinak gero eta gehiago dira. Eta alfabetatzea desagertu da. Helduen alfabetatze guiak kendu genezake. Eta aekakoek ere alfabetatze hori ja aldatu egin da. Ereduak hor daude, zorionez, berez bizilegea hori da. Orduan galdera, eta hemendik 10 urtera zer gerta daiteke. Joera hauek mantendu egiten badira, pentsatzekoa da, ikasle gutxiago izango ditugula, A1, A2 eta B1 mailetan egongo direla etorkin asko, etorkin gehienak hor, bilatuko dira. Beste ikastaroak, berezituagoak edo izan litezke, nik espero dut, neronen buru zorrozkeria. Gehiago izango direla C2ko kandidatoak, pentsatu egiten dut. Eta alfabetatzea ez da izuliko, noski, jendea eskolan ikasten da, idazten. Eta, uste dut. Eskerrik asko hain zintzo jokatzagatik denborakin.
Purbet estu gabiz, baina, bueno, ze urrengoan lau parte izango ditugu, eta, bueno, baina galderaren baterako ere aukera badaukagu orain, beraz. Batzutan galdetu egiten zaigu. Eta, bueno, oin hobetu irakasten da, eta, irakasleria orain askolaz gantziago dago, eta daudari gabe. Ni nahiko nuke gazte gineneko adorea. Nik goretzen naiz, eskolak ematen dituenean, kotxea hartu eta aiara joten ginen astebetez ikaslekin, ikasle baten amonaren baserrian, ikasle hori gaur egun da Diario Baskoko zuzendaria Pedro Mujica Migueliz, zerbait hasi zuen, ez du erabiltzen orain. Eta garai hartan, ez da burutik pasatu ere dietak, kilometrajea, horrengo gauza dira. Eta voluntarismo eta ikaslekin batera, lozakuetan, orain jatza gaude lozakuetan lo egiten. Askolaz gehiago dakigo, ordan eskolaz badu esaera bat, ez? Baleza zaharrak, baleki gazteak. Orduan, izango bagenu lehen gadorea orain dakigunarekin, Horti dator, bueno, dan ezin da. erakargarritasunaren kontua eta nik uste dut hortxe dagoela losakuaren barruan. Beraz, eskerrik asko Josu, eta, bueno, orain euskaltegietako protagonistak ekarreko ditugu. Bai?